aspaldiko... Aspaldiko. Zer moduz? Zer moduz? Ondo, ondo, ondo. Guan, soinu aldetik, entzuten diazu zuk niri? Bai, bai, zuk niri? Baitare, perfecto. Bazpare, ze hasiera beti arazo teknikoak egoten dira, tardun. Bueno, orduan ondo, zaude, ze, bueno, bilakatu zer pixka bat, itxialdiko protagonizetako batean, zeharka bada ere, ze, bueno, bilabete hauetan zure izena, bueno, besteak beste, bueno, logikoki, La Casa de Papel ezein aldia, Masterchefen azaldu zinean, baina baita ere, ba, pandemiaren hasieran, bueno, albiste jarri zenulako zu esareetan, eta, bueno, koronavirusa pasan ez zulako, ez da? Bai, bai. Konta eguzu nola izan zen guzti hori? Jo, ba, behira, ibili nintzen zalantzan, argazki hura nire Instagramean jarria da ez, baina ikusi nuen, zelango jarrera zegoen, ni gaixo nengoela, eta kriston amorrua eman zidan, ikusi, iruditu zitzaidan jendeak etzuela oso serio hartzen, eta oso serio hartzeko moduko kontua iruditu zitzaidan. Orduan horregatik egin nuen, jende askok pasatu du egia da ez duela inon be ipini, baina niretzako, zan, ostras, hau, esateko modu bat, kontuz, hau kontu serioa da, ni gaixotu egin naiz oso erraz, ni, jo, ba, justo, ez dakizu inoiz, non, edo noiz kutsatu zaren, ez da, baina susmoa dekogu ba izan zala errodaje baten, alarde, bai, ze, egon ginen batzuk, holan, sintoma bardinekaz, eta gero, pues, bateri, bi pertsoneri esan zieten, ba, zeukatela, proba eginda, niri ez doztie gaur egun, nau zai, ez doztie inongo testik egin. Eta ez dizu testik egin? Ez. Ah, uste nuen bai, ez. Ah, bueno, futbolariekin ari dira presa sartzen hori bai. Ba, niri zuzenean ez, baienaz futbolaria, haizu. Ja, bakizu hemen maila gaudela. Bai, badauz. Ni, ba, bueno, postenaz beste bat naselako, hemen Basaurin, kriston kolpea emondozku, honek virusak, egon ziren iria iztekotan, nahiko larria izan zen, momentu baten, ba, kasu pilo bat, eta hildakoak, eta ingresoak ospitalean, eta hemen inori ez dotzin testik, Egon beharko zan herriko plazan, olako karpa bat, egin alizateko, nire ustez, eta hemen gaude, abandonatuta, bueno, ba, hori hor dau, eta gura neuen esan. Gero gaizotasunean, ba ez da ondo pasatzen, pasatu dauenak, badaki ez dala gripe bat baino arraroagoa da, bildurgarriagoa, ez da, ez dozu sentitzen, bueno, nire kasuan, nik harin pasatu nuen. Talanda bejo ba, hilabete eta piku egona sendatu arte. Eta oin hasi dira esaten sekuelak eta bai. Baliteke gelditzea tasatu zeian, hau ez da inoz amaituko. Baina une honetan ondo sentitzen zen, ondo zaude. Ondo sentitzen az, bai. Orain ja mendira ateratzen naizenez, mendira edo paseatzera edo nire bueltak emotera, ba, konturatu naz aldapan gora, mendian aldapan gora, ojo, itu egiten naizela, baina uste dut dala, horren beste denbora geldirik, bihotza... Hori denoik pasatzen naiz, egoik, zehar, etxera bakarra. Eta koronavirusan, kontua, posten naz. Bueno, eta aipatzen naiz zinean, ondo zaude, bueno, posten naiz. Aipatzen naiz zinean, bueno, ustez, hori, aipatu ez du telesaiortan gertatu omentzen alardearen telesaiortan, baina dena den, zegia da, albizka atera zanean, bai sortu zen horako zala parta sareetan, baina gero adibidez, loinaz, aktoreek, esan zuten ez, bueno, lasai, ze gauza batzuk gertatu dira, beste gauza batzuk ez, orduan, izan zen, sortu zen horako zala parta, ez, telesai horren gainean. Bai, izan zen, txala parta, baina nik uste dut, jo, ba, hazi eran ikusten zalako, ostras, hauek, zer, ez dira gelditu behar, hola, norokorrean, telebistak, produktorak, eta, bueno, produktoren partez, bazegoela, ora, borondate hori gelditzeko errodajeak eta dan-dan-dana, baina, karo, aste buru horretan, egon zan, zazi krisi moduko bat, nik uste du jendeak, ondino, ez zuela alar serio hartzen kontua, alarma egoeran bageunden, justo, martxoaren amairuan, nik,
lehenengo sintoma eukinoen egunean, urten zan, ba, hemen urkullu esaten, ba, alarma sanitarioa eta hori dana. Eta, karo, asteburuan zai eta inok ezigun esaten, astelenean lanera hueltatu behar ginen, ala ez, eta flipantea izan zan, apurtxu bat, zatozu, bueno, ze, jende zer, jarraitu behar du lanean egoera honetan, kriston pandemia dao, ja, zera, maiuskulas idatzita, pandemia mundiala, eta euskaldunok ze, Bai, amorrua da jarraitu behar, impotentzia pixkat, ez? Claro, ni aserratu nintzen. Gaina gaixo egonda are gehiago, osea, ni Noski. ja hasi nintzen sukarragaz, hasi nintzen larritzen eta ja, ba bueno, ba jakin nuenean, jo, eske ekipoko asko gauz ja gaixorik. Ostras, ba aserratu egiten zara. Ikusten dozulako, ba instituzioetan horra arduradunek ez dutela kontua serio hartzen eta da gure osasuna da azken finean. Eta moskeatu nintzen. Eta, bueno, atxala parta sortu zen, Bai. txarruetze pilo bat, horre, ba, horre, onzan, kontu oso desagradablea, baina, bueno, uste dut ja danok ulertu dugula, Bai. hau kontu serioa dela, eta bueno, pentsetan dut. Bueno, Jakin oreako badakigu. txarreko pasatu da, bintzat zure kasua pasatu da, ez, bizkanaka, bintzat. Bai. Bai, Osondo. nire kasu. Bai. Bueno, aipatu Hori bai, dugu. testa egitea Bai, gustatuko testaren litzen. egia. Gurasoen gana enaz joan, enazelako hau sartzen. Ondino, igual kargabirikoa baldin badokatu dolean, pues, kutsatzen baduzu, imaginatu. Hola, Nabil. Baina horren Ja. gainean ez zuten zer esan, testaren kontua eta ez dakizu zer. Itxoiten zaude eta listo. Eta igual bai, igual ez. Bai, enteratu naiz, ari direla klinika pribatu batzuk, ari direla egiten, baina, karo, pagauta. Bai, karo. Betikoa, bai. Betikoa, beste remediorik ez badaukat, pues azkenean, eske hasina pentsatzen, ba, bueno, pagatuko dut, test puta hori egiteko ja behingoz, eta izateko, josuz. En fin, betikoa, esango. Bai, betikoa, betikoa, ez elorerik ez. Bueno, aipatu dugu hasieran, pixka gainetik aipatuko dugu, itxialdi honetan koinzitu dago, La Casa de Papelen denboraldi berriarekin. Bueno, ni aluzinatzen ez, bueno, ba, imaginatzen nuen, baina zeiz jende pila dago hemen konektatua, zenbat komentario dauden, da eromena, eromena da. Baina, bueno, estoinatu da La Casa de Papel, orain dela bi urte, justo bi urte, gaztezuloa honelkarizta ingen izuenean, bai. Aipatzen, pixka eta eritu gina, La Casa de Papel fenomenari buruz, eta ba, baina iruditza zait, bi urte geroago, fenomeno hori amarko iztu egin dela, eta gara hartan aipatzen zen idan, ez? Batez ere, antzeman zenuela zure bizitza pertsonal aldaketa, agian sare sozialekin lotuta, fan fenomeno horrekin lotuta, ez dakit bi urte hauetan nolako aldaera egon dan, eta itxialdi honetan ze nolako esperientzia jasan duzen La Casa de Papelen inguruan. Jo, bai, igerri dut aldaketa, lehen sareetan igerten eben gehiago, baina orain kalean, orain auzoan bertan, jendea Abai, gelditzen da, atzera, buelta emonda, batez be gazteak, eh? Bo, gazteentzako da fenomeno itzela, ba, nerabek eta gaztek eta buelta emata, om, behi hori da, Raquel Murillo, baina ikusi oso norkizatu da, igual ni mendira, txandala, zapatillak eta iten dutela maskarilla jarri, maskarilla eta guzti, ezagutzen haute. Da, oinkalean, eta karo, imaginatu, baitxi aldi honetan, Kristo guztia telebista ikusten, estrenaldia, laugarren partearen estrenaldia, eta jo, ba, kriston audientzia eukindu, esagerau. Bai, bai, ikara gara momentu baten Netflix sarea eta jauzi egin zan. Nik ezin deuen saiatu eta zegoen sartzeik. Eta lagun bat egiteitu zian, basaurikoa bebai da. Aizu itzi, Nabil hemen Netflixen sartu nahi dudala, La Casa de Papel ikusteko eta ezin. Egun berean, estrenatu zen egun berean. Eta hori sarea jauzi. De, claro, beraz ez da nekane behitia batik, ez da Raquel Murillo, ez da nekane behitia. Nekane behitia ondino deitzen doztie, herri txikitxoetan, euskaldunetan, bai, handik bitxu, pasat, urtea pasatu direla, eta jendea akordatzen da. Nekane! Ui! Haupa, goenkale, da bai, ondino bai, Euskal Herrian bai. Beraz, sentsazioa ematen dit, itziar,
Bai, Bai, barkatu? bueno, politaz, ez dena den itzera, esan barra izun, pixkatxo bat ezagututa, iruditza zaiten aden zu pertsona bezala bendika noinak lurren dauzkazula, eta etzea da aldatu, ez? Nik uste gutxera ara izuten jarraitzen duzula, betiko itzea bitu ino. Ez dizula Bai. aldatu pixkat arrakasta edo fan fenomeno honek, ez? Bueno, aldatu, apurtxo bat, ni pentsetan, nik ikuste dut nire burua bardin, baina suposatzen dut eragin haukin dauela nigan. Adibidez, batzutan, ostras, horren beste arret, ez dakizelan esan, horren beste begi zure ganean, jendeak pila bat argazki eskatzera etorten jatzunean, ba, horrek egiten dotzu apurtxo bat, agobi hau. Eta aitortu behar dutzut batzutan, ba, bueno, ba, ospindu behin naizela Ba, azkenean apurtxu. mundu guztia bezala egunonak eta egun txarrak izango dituzulako, azkenean. Karo, baina, karo, orain, baten bateri, ezetz esaten badotzezu, Jose Borde. Ez eta, ez dago gogorik, lehen igualen nintzen hau sartzen, ez eta, ba, venga, argazki. Orain ja, ez badeko gogorik, ez eta, ala, porai, ba, ez, geur ez dote argazkirik atera behar, ez dago gogorik. Eta, bueno, ba, baimena emondotzen nire buruari be, apurtxue borde izateko gure badut. Orduen, aldaketa hori begin dut. Baina, bueno, oinak nahiko lurrean deko daz, badakite fenomena hauek oso arriskutsuak direla, zen, bizitzan momentu beten hor zauzela, eta gero basamortua etorri alda, lanik ez, eta edo zein gauza gertatu alda ofizio honetan. Orduan, suabe, suabe, eta ni nahuen lekuen gainera eske ondo nau. Amen. Bizitokian diozu, biziko bat zinagian Madriden desberdin izango litzatekeela. Madrilera joango, edo, ba, ez dakit joaten batea. Enintzateke Madrilen biziko ez dudalako nahi. Hori azteko. joango naz, lan eitera, edo tarte baten bizitzeak bazdoste ardure. Baina nik etxe hemen txeda okatego super argi hori. Hemen deko da sustraiak, eta hemen dekot maite doan, eta maite noan jendeak. Orduan, Madri jeme bai egin dodaz lagune handiak eta pila bat estimatzen dodaz. Baina hortxe, ara joatea bizitzera ja beste kontu bada, edo munduko beste leku batera. Ba, gogorra egingo litzaidak ez dakit. Ni hemen ondo nau. Euskal Herrian gainen denetari deko. Bai, hori da. Ondo egiten azu. Eta lazaia da. Aipatu ditugu. Bai, epatu ditugu sare soziala gainetik, eta pixka teknologia berriekin lotuta, baita ere, bueno, itxialdi hau izan da proposa konturatzeko ze dependentzia edo bueno, zein garrantzitsua, no, zer eskutsua dira teknologia berriak, eta horrekin lotuta, ikusi nuen egin zenutela La Casa de Papeleko lantaldeak eta egin zenutela bideo dei handi moduko bat, ez, denak elkartu zineten, justu estrainaldiaren egunean. Bai, karo, egin behar gendun, egin behar zan, olako aurkezpen bat, egoera normal baten ba egingo san holako zio zer berezia eta orduan karo danak bakoitza beretzean zer egingo dugu zer... eta abisatu eskuen ba deskargatu Zoom aplikazioa eta egingo dugu holako batzarra handi bat eta hala zein san justo de topa egiteko bakoitza beretzetik eta ja hurrengo egunean usteota egun horretan 12etan izan zala estrenaldia eta hala zein gendun eta jo posa handia jendea ikustean itxialdi horretan eta ostras hasikeran gogorra san hasikeran bereziki gogorra. Orduan, ba urpegi ezagunak ikusten, hombre, zelan sabi, zaupa, ta zelan zu. Hori grabatzen hasi baino lehen alkarri agurtzen eta kriston posa. Eta bueno, ba detailetxo bat izan san jarraitzaileekiko bebai. Olako gauza bat, batzar bat garabatzea, eurei eskaintzeko, eta topa egiteko, eta, bueno, ba estrena heldi moduko bat, baina bakoitza bere etxean, ni gaina, etxeko amen sofan, etxeko zapatilekaz, fenomeno. Ez da behar, batzutan ez da behar alfombra horririk, eh? Gustora egoteko. Ba, argi dago. Eta zinemazkanpo, eta pixka sare sozialekin lotuz baita ere, ikusi nuen, bidali dezula, babes, bideo edo mezu bat Euskal Herriko ostalaritzari, ostalariei, gara izaiak, ez? Azkenean, babesa eman diezula, pixka ikusita zegarrei bizitzen ari gan, ez egin nola bizitzen guzti hori ere.
Jo, ba hurbiletik ze lagun asko deko da ze negoziotxo bategaz, tabernari direnak, dendariak, eta ari dira oso txarto pasatzen orain ima, eta oso beldurtuta etorkizunari begira. Orduan, ba bueno, alkartu dira Mamariga Santurtziko tabernari batzuk, eta Bai. bueno, hasi dira mugimenduan, batu egin dira, eta gainera, pues, Joseba nire lagunak hartzo taberna dekonak, esan ustan itzi. Jo, ba, gabiz apurtxu bete, ez dakit, babes eskean aurpegi ezagunei. Ardura dotzu, olako bideotxo bat eitea guri animoak bintzat edo emotekota, karo, hombre, zelan ez, ba. Gu artistok behantzera gabiz, eta egia da, zenbat bider egon gara gu tabernetan. Ba, jendean monologotsuak egiten, antzerki laburrak, kontzertu txikiak, eurek be zabaldu eskue euren lokalen ateak, eta jo, ba trukean alkartu behar gara dano. Egia da, datorrenari aurre iteko, danok batin behar Bai. dugula. Otantzean, ordaindu behar dugu betikook. Krisian Ordaintze ondorioak. bai, hori hala Gabiz izango dela. zabari. Ordaintzea aipatzen dezula, imaginatzen dut, bueno, ikusi zaitut, elkarrizketa pila bat ematen eta leku askotan, imaginatzen da topi biniko zela, baina jaso dituzu, ze beste aktorek aipatzen ziguten, ez dakit Aitziber Garmendiak edo Jon Plazaolak edo, eskariak doan egiteko sareetan eta edukiak doan zabaltzeko, eta pixkate jaso dituzu eskari asko. Asko ez, ze nik hasikeran esan neuen, jo, ostras, besten parrilla betetzea edo jendea entretenitzea debalde, momentu baten ondo dau, baina, ostras, geurea be lana da, eh? Geu be bizi egin behar gara, eta horretako behar dugu soldata, eta behar dugu alokairua pagatu, eta beti artistoi, beti debalde, gauzak debalde egitea eskatzen zaigunean, ostras, ba batzutan igual pentsatu beharko leukie. Eta gero zer, beti holan, beti debalde, eta lana noiz eskaini doia zu. Eta bueno, ba, hori da nire jarrera. Alan dabe, bai egindu da ze ba holako elkarrizketak eta interesgarriak irutzen baiataz egiten dudaz. Gure badot, ez bada lana, ez da, ze lana beharra da, egin beharra, baina ez bada, ez duzu zertan egin behar, ez badozu gure. Orduan hori da Hori da. nire neurtzeko zera. Gure badot egiten dut, eta ez badot gure. Hasieran ahaztu zaitea aipatzea, baina eskerrik asko guri eskaintzagatik tartetxo hau, Hombre. ze ikusita daukazun arrakasta maila, gure proiektu Ba, txiki honetaz gogatzegatik eskertzen dugu, bihotzez. baina zuek etxekoak sarie joe. Ah, bale. Mila Claro. esker, mila esker. Claro. Bueno, ikotu nahi dizun beste, gustoko dezun beste alor bat dela bidaiatzea, kontuan izan da zegoeretan gauden, eta, bueno, Amazonia, eta, bueno, munduko txokoak ezagutza gustoko duzula, eta gaina, oker ez aldi manago, zure bidaiatzeko modu favoritoa, pixka, motxila hartu, eta, ez, lau gauzekin bidaiatzea. Ez da nola, bizi ezun ez bidaiatze hori, eta etorkizunari begira, ze panorama, dago agun hortan. Ba, esaten orain ja ospea eta pertsona ezaguna bihurtzeak deko bere alde txar hori. Ezin dozula motxila hartu eta era anonimo baten munduan zehar bidaiatu. Lehen egiten euen urtean baten motxila hartu eta oporretan lagun bategaz edo eta orain karo zetan oin, ja, leku guztietan izen behar banaz Raquel Murillo eta argazki eta jo, baser rollo. Baina gara, orain koronavirusa etorri da, eta ezin da bidairik egin, ezin gara oporretan joan, bueno, dekoguz hamengo bazterrak, inguruan Bai. dekoguzen bazterrak, esploratzeko, eta konturatu naz, ba, ostras, basauritik hurbil badauzela hainbat bazter polit. Hasi naz hurbilekoa deskubritzen. Eta hori da be kriston bidaia. Nik uste Eta denoi berdina pasatzen nahi zaigula, eh? bai. Hasita etxeko txokoetatik, eh? Etxeko Bai. txokoak, ezagutzen ez dituen txokoak, eta
Eta itzela, zata, alako baten da, ostras, hau nire txetik 40 minututara da, hor, eta zoragarria da. Bai, hortan nabil. Eta bueno, a ber, datorrenari begira, baina ikusten dut, gatz, ez dakite mugak noiz zabalduko diren, abioiak batetik bestera noiz hasiko diren, baina egia esan, pena da, eh? Ze polita da zerua horren garbi ikustea, horren urdin, marra Bai. barik, Ja, irakurri kutsatu nizun barik. elkarrizketa batean, ez epezen nola, badirudi naturak justizia poetiko moduko bat, ez? Eskaini digula, baina ikusten ditugu animaliak lapurtu dizkiogun leku horiek berreskuratzen, itsasoan inoiz baino garbiago, ez? Lengoan, bitxu, hemen basaurin, baso zelai da auzo bat. Hortik gorantza, badau bidezidor bat, beste brisketa, beste, zera, beste auzo bat batera Bai. joateko, de baserriak eta erdian topatu nahen, biderrian, basurde bat. Ah, bai, eh? 2 metrotara, no, justo distantzia, seguritatez distantzia, niri begire hola, ostras, eta basaurin bertan, hori, kriston ilusio ere, sustoa be bai, eh? Zekar horiek, da, bitxo handia Bai, zan. basurrekin kontuz, bai. Oran, beiratu estan, en plan, zeiten dozuzuk hemen. En plan, hau bebea da. Claro, Da, zu zaude hortik kanpo, zu zea etxean ongi etorri hor, claro, be, hoi bere terrenoa da. Geldi nintzen horta, eta azkenean joan zan, eta zara aurrera egin neuen suabe, suabe bada espada, molestatu barik, bidean aurrera, eta ba, eta gero, pa, kriston posa jitzi nintzen, jo, basurde bat ikusi, eta begitu dozte gainera. Oso polita. Alde hori da oso polita. Ze azkenean, pentsetan dut gu garela, ostras, parasitoa gara mundu hontan, Bai. ara, mundu hontako gaixotasun satar bat. Eta munduak, ba, jakinarazi dozku. Emo dozku, Bai, nik uste berdian, dut asko esaten dute ikasi ingo dugula guztionetatik, eta hasiko da gela natura respetatzen eta bar, agian gero gehiago kutsatuko dugu, gehiago zikinduko dugu, animalia gutxiago arrestatuko ditugu, ez dakit izango dugun ikasiko dugun, ala ez? hori hasi da jendea esaten, bipe bai, pentsetan noen, baina orain kalean ibili naiz, egun hauetan, eta pentsetan Bai. jendeak segituan astuko dala. Segituan. Momentu baten, normalidade berri horretara, batek daki zer dan hori, bueltatzean, jendeari astuko jako dana, eta hasiko da, bardin, bardin. Hori bai, paranoia geldituko jako eta etxean gordeko dauz maskarilla pilo bat, gel, Bai, hori bai, hori bai. Eta papel higienikoa ere bai. bada espada, bat etorriko da, baina bestela bardin jarraituko dugu. Lastima da. Ikusiko dugu, bai. Ikusiko dugu, Bona, igual ez. maitze, bai, igual sorpresa daude eta gizakia garritzen gaitu, oro har, baina ni ere Bai, zure bai. pentsamendu berdina daukat, eh? Ojalá, ojalá. Bueno, amaitzen juteko, aipatu dugu hasieran, azaldu zinela ere, nik uste dugu alpiskat La Casa de Papelen promozioarekin dutua Masterchef saioan. Bueno, zer moduz esperientzia hura, eta horrekin lotuta, zure itxialdian, ez dakit aritu zan kozinatzen, edo zertan aritu zean, telesailak ikusten, enteratu naiz Ozark telesaila engantzatu zehala, hortik enteratu naiz ere. Ote Bai, guzu bai. pixkat. Ba, bueno, Masterchefena urtarrilean zegoen grabatuta, Enintzen Madrilera joan horretako, ba, zegoen ja eginda, eta ja, astuta, honegaz guztiagaz, talako baten amak, abizatu ez da, ni paseoan nenbilela, itzi, hon, atera, Masterchef, jo, korrika etxera, a ber, ja nintzen akordetan, eta esperientzia, ba, polita izan zen, eiatan tokatu sukaldatzea, eskerrak, ze gainera Es que dituen va, bai. aurretan. Baina oso jatorrak, oso majuak, hango aurkezleak, eta oso giro, etxeko giroan egon ginen. Oso erlajauta eta, ba, izan zen kukutxu bat egitea, Bai, bizita bueno. txiki bat. Baina ondo, ondo. Eta sukaldatzen ibili nazen, hemen itxialdian, jo, ba, gauzatzuk bai egindo daz, postreak. Abai, postera. Egin dut, lengua nahi nehen bizkotxo bat, lagun baten urte betetzea zan, neukan ezero paritu, eta orduen, jo, ba, bizkotxo integrala, gero urtunen txokolate beltza apurtxu bat ganean, intzaur batxuekaz, eta eroan nutzon, txeko atarira, txirrina jo, kandela bategaz,
Zorionak, Sonia. Eta Ze ondo. bai. Bai, eta gero esan ustan, ojo, supergozo, eta botan utzon kefirra, botan utzon Ah, zera. joder. Bai, eginen ekologiko totala. Ekologiko total, bai, dizut, eh? Bai, bai. Arrautzak be amengoak, bai, Oso ondo. oio libren arrautzekaz. Bai, zero zenbakia daukaten, agen garrautzen jarrita, zero zenbakia dira bie. Hori. Oio Eta gero zuen hortaz hain? Eh? Hori da, bueno, zoriontsua, bai, bai, zoriontsua, bai, bintzat. Bai, Baxer edo, hori bitan. da, baina, bueno, bintzat libre daudela, bai. Eta hortaz hain, fikzioan, gomendio hori, que Teresa Liga, Casa de Papel, ez du balio, eh? Besteren bat izan, bai. Bueno, Ozark ikusi dut, Ozark, asko gustau jata, Ozark telesaioa, eta gero ikusi dut beste bat, zena, anortodox, Ah. uste dut dala, ortodox, eta da miniserie eta jo, ba, potente, potente, da neska protagonista da, la bomba, be bai. Eta orain nabil, ba, ez dakitela oso ondo zer ikusi, ze katalogo horren handia da, Bai, eta gertatzen da. ez, eta hain zer, hain nabil, a ber, gomendio eske. A ber, zein ikusiko eta baina, a ber, zein gustatu jatzu, eta hola nabil. Bueno. Oso ondo itziar. Ba, listo, berriro errepikatuko, eta nahiz nekatuko, eskerrik asko berriro ere guri tartetxoa eskintzen handik, eta esatea txekoa gehala, eskertzen dugu, horak guritzak eskertzen ditugu, eta bueno, jarraitu zaintzen, ea emat, lortzen dezun behintzat testa egitea, edo, ez da, azkena, horrein duz izan barko den, espero ezagun ez ez, baina ez balin badago eskeriz. Bai, bai. Jo, eta, bueno, moztu baino lehen, zuebe zaindu. Zelan pasau duzu zuek? Ondo, ondo zaude? Ondo, bai, telelana egiten, eta zizuro, bueno, bosgea, eta modlatze geha. Utzi behar izan dugu pixkatxo bat ola baztertuta paperezko aldizkaria, ba, pixkat pentsatuz baita ere, ba, banatzaileen eta inprentakoen osasunean, eta digitalean atera ditugu bila eta baina, bueno, ja, zingo, ba, pixkanak aia martxartzen, eta momentuz etxetik lan egiten egoera lasaitu arte, baina, bueno, martxartzen ondo, ez ezin gara kexatu, egizan, ikusi da kanpoan zer egin gertatzen, eta bar, nik ustez da, hola, kexatzeko motibo egirik, bentsat, gure alorrean. Eraz, ondo. Ondo. Posten naz. Bai, berdin, itziar. Eta noi, eh? Nire berdin. Partez. Mila esker eta segi hor lanian atupe. Zain du pila bat, musu bat. Eskerrik Agur. Asko, agur. Agur.